Pantaila osoa partekatzeko botoi honetan klikatuko dut, aurkeztu edo presentar. Hiru aukera agertzen dira, guk pantaila osoa aukeratuko dugu. Momentu honetan, konpartir botoia gris dago eta ezin dut erabili. Aktibatzeko, klik egin behar dut pantaila txiki honen gainean, eta orain, konpartir urdinez agertzen da. Botoia sakatuko dut. Eta nire pantaila aurkezten hasiko da. Orain ari naiz aurkezten pantaila. Beraz, nahi badut PowerPoint edo aurkezpen edo dokumento bat partekatu, aurretik zabalik izan behar dut beste paina batean. Nik ona pasatzerakoan, haiek hau ikusten ari dira. Ikusten duzue, hau konpartitzen ari naizela. Eta nire azalpena amaitu ostean, emango diot dejar de compartir. Momentu horretan, berriro ni bueltatuko naiz. Bideo deiara.